Bergara Euskal Herriko zientziaren sorlekua da. Hala, laboratorio museoak bere ondarea zaindu, bildu, ikertu eta ezagutzera ematen du. Zientzia bildumen, kimikaren, fisikaren, zein zoologiaren bidez. Aurten, Iber Museoak hezkuntza saria irabazi dugu. Eta oso harro gaude, gure lorategitik mundura iritsi den oihartzun honekin. Zentzumenen lorategia 2004an sortu genuen. Alzheimerra hasierako fasean duten pertsonentzat pentsatuta. Naturaren koloreak, usainak eta soinuak baliatzen ditugu oroitzapenak pizteko eta ongizatea sustatzeko. Esperientzia honek harrera bikaina izan du eta horregatik 2025an kolektibo berrietara zabaldu dugu. Autismoa duten haur eta gazteengana, eta hautatu gabeko bakardadean bizi diren pertsonengana. Zentzumen espazio irisgarriak sortu ditugu eta gure lantaldea bitartekaritza inklusiboan trebatu da. Mundu mailako izen handiko museoekin batera izan gara sarituak. Oso pozik gaude. Ondo egindako lanaren emaitza dau. Aurkeztutako proiektuak laboratoriumen esentzia betea badu bere baitan. Hezkuntzarako tresna da eta gizartea hobetzeko bitartekaria. Saria une berezian iritsi da gainera. Museoaren 10. urteurrenaren azkeneko txanpan. Urtemuga berezi honi ginda jartzeko modu ederra da. Laboratorio museoa bizitatzera eta gure proiektua gertutik ezagutzera gonbidatuta zaudete. Bergaran kokatuta dagoen jauregi eder honetan. Gure lorategiak taupadaka jarraitzen du eta museoaren oihartzunak urrun iristen dira. Usaimena, entzumena, ukimena, oroitzapenak pizten dira eta bizitzak berriro hartzen du arnasa. Zentzumenak dira gure hizkuntza zaharrena eta hemen, lorategian eta museoan, hizkuntza horrek berriro hitz egiten du.